Ongi etorriak, sorturen kongresuko hirugarren tutorialera. Gaurkoan, nazio idazkaritzarako eta nazio kontseilurako hautagaitzen bozketa zarituko gara. Gogoratu, parte hartzeko, akreditatuak egon behar garela. Prest? Bikain! Prozesuko azken faseari ekingo diegu. Urtarrilaren 19-21 nazio idazkaritza eta nazio kontseilua osatuko dituzten kideak bozkatuko ditugu. Eta urtarrilaren 22 ekitaldi politikoa egingo dugu Bilbon. Eta nolakoa izango da prozesu hau? Bada, abenduaren 22 nazio kontseiluaren erdia osatuko duen ekipoa eta herrialdeetako arduradunen hautagaitzak aurkeztuko ditu zuzendaritzak. Herrigaia ponentzia definitiboan, zehaztutako ardura nagusiak biltzen dituen ekipoa izango da. Nazio kontseilua osatuko duten gainontzeko kideak, 10 nazio irizpidez eta beste bana herrialde irizpidez hautatuko ditugu. Parekidetasuna bermatze bidean, zuzendaritzako kideen 40% gutxienez emakumeak izango dira, plan feministan jasota dagoen bezala. Eta hautagaitza alternatiboak aurkezteko aukerarik baldago? Bai, noski. Sortzaileok gure burua hautagaitza individual gisa edo hautagaitza kolektibo baten gisa aurkezteko eskubidea dugu. Behar beste abal eskuratzen baditugu. 20 abal hautagaitza individualen kasuan, 50 hautagaitza kolektiboen kasuan. Akreditatu bakoitzak hautagaitza bakarra abalatu ahal izango du. Apuntatu ondo hautagaitza hauek aurkezteko epea. Abenduaren 23-tik urtarrilaren 5-era. Non? Bada telematikoki partehartu.sortu.eus plataforman edo herrietako arduradunen bidez. Hautagaitza aurkezteko jarraitu beharreko prozedura osoa jakiteko, irakurri kongresu prozesuaren araudia. Urtarrilaren 7-an, behin-behineko hautagaitzak argitaratuko dira, eta behin-betik hautagaitzak urtarrilaren 19-an jakinaraziko dira. Beraz, gogoratu! Urtarrilaren 19-tik 21-era hautatuko dugu bozketa bidez zuzendaritza berria. Ekipo bakarra den kasuan, bai, ez edo txuri bozkatu beharko da. Hautagaitza bat baino gehiago dauden kasuetan, bata, bestea edo txuri bozkatu beharko dugu. Zuzendaritza osatzen duten gainontzeko kidei dagokienez, 11 lagun hautatu beharko ditugu banan-banan. Honaino, azken tutorial hau. Xehetasun gehiago jakin nahi badituzu, sartu partehartu.sortu.eus helbidean eta kongresu prozesuaren araudia deskargatu dezakezu.